Euskaltzaindiaren arauak lantzen. Arauak lantzen 5, galdetzaileak eta nahi partikula. Zer gertatzen da nahi partikulari galdetzaile bat lotzean? Hementxe duzue horri buruz Euskaltzaindiak dioena. Galdetzaile batez eta nahi partikulaz osaturiko esapideak hitz bakar batean idatziko dira. Adibidez, zer nahi, nor nahi, nola nahi. Baina, kontuan izan behar dugu, lehen osagaiak amaieran N, T edo K badu, adibidez non, zenbat, nondik eta horrelakoetan, bi aukera daudela. Bata, marratxo baten bidez bereizita idaztea. Eta bestea, hitz batean idaztea, aipatutako kontsonante horiek galduz. Adibidez, non nahi. Ikusten duzuenez, lehen osagaiak non N du bukaeran. Beraz, bi aukera ditugu. Non nahi, marratxo baten bidez bereizita, edo non nahi. Aipatutako N hori galduta. Beste adibide batzuk ikustearren, zenbat gehi nahi, edo zenbat nahi, marratxoz bereizita, edo zenbat nahi, te hori galduta. Azken adibidea, nondik nahi, nondik gehi nahi, kaz amaitzen deneaz, bere izten da marratxo baten bidez, edo azken ka hori kentzen zaio, nondi nahi. Beraz, bi aukera izango genituzke. Ez idatzi beraz, horrelakoak, nor nahi, ez. Nola marratxo nahi, ez. Nonen nahi, biene, ez. Nora nahi, bereizita, ez. Nondik nahi, ez. Zenbat nahi, bereizita, ez. Idatzi beraz, nor nahi, dena batera, nola nahi, dena batera, non nahi, marratxoz, bereizita, edo non nahi, azken ene hori kenduta, nora nahi dena batera, nondik nahi bi modutara, marratxoz bereizita edo azkenka hori kenduta, eta zenbat nahi berdin bi modutara, marratxoz bereizita edo azken teori kenduta.